Bueno, hasteko moduan baldin bagaude, hasiera emango diot gaurko prentsaurrekoari. Bueno, lehenik eta behin ongi etorri danok eta urte berri on. 2022rako desiorik onenak danontzat, hemen zaudetenentzat, online jarraitzen ari zaretenentzat eta gainontzeko guztientzat noski, eta ea behingoz pandemia hori amaiera ematen diogun urtea dan, 2022a danon hobe beharrez. Bueno, hiru gai jorratu nahi nituzke gaurkoan, lehenengo biak zerikusia dute beraien artean, izan ere, bueno, lehenengo, Gipuzkoako enpresen salmenten berri emango dizuet aurreko urtean, 2021garren urtean zehar, bigarren puntua izango litzateke irakurketa ekonomiko bat, gai horien ondorioz, eta hirugarrenik Gabonetan eduki dugun kanpainaren berri ere eman nahi dizut, zer nolako emaitzak jaso ditugun, badakizute hemen kanpoaldean egin genuen kanpaina berezia. Hiru gai horiek dira beraz gaurkoan, azpimarratu nahi nituzkenak. Bueno, lehenengo gaiari heldu salmentei dagokienez, sarrera txiki bat egin, titularra eman aurretik, alegia badakizute hilabetero hilabetero Gipuzkoako Foru Aldundiko Ogasun eta Finantza Departamentuak, Gipuzkoako enpresen salmenten azterketa egiten duela, ikusteko zein den beraien egoera eta horren ondorioz ere ekonomiaren egoera zenbateainoko, o ze bilakaera daukan ekonomiaren osasunak hemen Gipuzkoan, eta ikuspegi oso zabala ematen digu. Hortaz, datu fidagarriak dira. Eta nik bai aurreratu nahi dizuet, 2021eko azaroko datuak oso onak diala. Datuak, gero, emango ditut, banatuta, baina aurreratu nahi dizuet, Gipuzkoako enpresen salmentak azaroan 2020arekin alderatuta 15,6% igo direla. Hori bi mila eta hogeiarekin alderatuta. Baina 2019arekin alderatzen baldin badugu ere, alegia urte normal batekin, urte arrunt batekin alderatuta, 2019arekin alderatuta, azaroako datuak oso onak dira, 9,9ko igoera daukagu. Bai? Hori bai da benetan konparaketa, egoki bat. Eta datu metatuei begiratzen badiegu, alegia ez bakarrik azaroako datua, baizik eta urtarriletik azaroa bitarteko datuei begiratzen badiegu, 2020arekin alderatuta igoera 18,2koa da, jakinik 2020ko urtea pandemiako urtea dela, baina 2019arekin alderatzen badegu, igoera 3koa da. Gogoan izan, 2019ko urtea urte arrunt bat dela, oso urte ona izan zala, ogasunari begira, diru iturriei begira urte errekorra izan zala, eta 2021eko datuei erreparatzen badiegu, urtarriletik azaroa bitartean 2019arekin alderatuta salmenten igoera 3koa da, datu oso ona da. Orain, bueno, datuak banan-banan emango dizkizuet, baina, azaroko kasua adibidez. Salmenta osoen aldetik, aurretik esaten nizuen bezala, igoera 15,6koa da. Barruko salmentei dagokienez igoera 19,5koa da, eta esportazioak igo egin dira 8,6an. Nabarmendu behar da datu hau, izan ere 2020an nahiz eta pandemiaren hasierako urtea izan, orduan gogoratuko duzue martxoa, apirila eta maiatza oso urte txarrak izan, oso hilabete txarrak izan ziala, ekonomia erabat gelditu zelako, baina azaroa eta abendua, izan zian urteko hilabeterik onenak. Beraz, datu hori, esanguratsua da. Lehen aipatzen nizuen bezala, atzerago begiratuta, alegia konparaketa arrunt bat eginez, urte arrunt batekin eginez, 2019ko azaroko datuak ere hobetzen dituzte 2021eko azaroko datuak. Igoera 9,9koa izan delako. Beraz, albiste onak azaroari dagokionez. Datu metatuak, leheno zerbait aurreratu dizuet, baina honetan ere, xehetasun gehiago eman nahi nituzke. Izan ere, datu metatuari erreparatuta ere albiste onak dira eta azpimarratu nahi nituzke. 2020 urtean martxoa, apirila eta maiatza izan ziren hilabeterik txarrenak, ezohikoenak izan ziren pandemiaren eraginagatik. Horren ostean salmentak egonkortu egin ziren eta lehen aipatu dudan bezala azaroa eta abenduko hilabeteak izan ziren onenak. Hau horrela izan da, 2020 urtearekin alderatuta, egin dugu, ariketa, eta igoera nabarmena, eman da azarora arte, 2020arekin alderatuta. Igoerak lehen esan dudan bezala 18,2koak izan dira. Barne merkatuan 16,3ko igoera izan dugu eta esportazioei dagokienez 21,8ko igoera izan dute salmentek. Datu esanguratsuena, edo bilakaera importantena 2019arekin alderatuta aurkituko dugu. 2019 urteko lehen 11 hilabetekin alderatuta ere datuak positiboak diralako, alegia urte arrunt batekin alderatuta. 3% igo dira salmentak 2019ko lehen 11 hilabeteekin alderatuta. Datu metatuaz ari naiz. Ez azaroaz soilik, baizik eta datu metatuaz. Urtarriletik azaroa bitartean. Eta datu metatu horretan, 2019arekin alderatzen badegu, barne merkatuak 3,6ko hazkundea izan du eta esportazioak 1,8koa. Beraz, datu hauek mahai gainean edukita eta mantentzen bada tendentzia hau abenduan zehar, 2021 oso on bat itxi dugula aurreratu dezakegu. Horrela mantentzea espero dugu, eta badirudi tendentzia honek horrela jarraitzen baldin badu, alegia 2021eko tendentziak, azaroako tendentzia honek abenduan ere mantenduko balitz, 2020an galdutako guztia, 10,1% galdu zen orduan, errekuperatzeko gai izango gerala dirudi. Hori salmentei dagokienez, baina lan merkatuak ere datu esanguratsuak ematen ditu. Langileen kopuruari dagokionez, 2021eko azaroan, kopurua 1,3% igo da, langile kopurua, eta hori azaroan eta urteko metatuan 1,1eko hazkundea izan du 2021ean. Soldatak 0,7ko igoera izan dute azaroan, eta urteko metatuan igoera 4,9koa izan da. Alderaketa egiten badegu 2019arekin, enplegua 1,7 jaitsi da, hau jaitsi egin da, eta soldatak 0,8 igo dira. Horiek beraz, salmenten datuak, Gipuzkoako enpresen salmenten datuak, hilabetero ogasun departamentuak egiten dituenak, eta oraingo honetan datu azpimarragarriak ematen dituenak izan ere, 11 hilabeteen berri eman dezakegulako, 2021eko lehenengo 11 hilabeten berri eman dezakegulako, eta konparaketa 2019arekin eginda, ona delako, datu oso positiboak ematen ditu, gauzak horrela dira. Guk ze irakurketa egiten dugu datu hauek ikusita? Gipuzkoako Foru Aldundiak, lehen aipatzen nuen bezala, ikusita datuak oso onak direla, eta ikusita 2019 bezalako urte on batean jasotako datuak hobetzera ere iritsi direla 2021koak, guk irakurketa noski positiboa egiten dugu. Horrekin ikusten duguna da ekonomia indartsu ari dela berreskuratzen. Horretan zalantzarik ez daukagu, eta gainera hazten aritu dela azkeneko hilabeteetan, bilakaera oso ona dauka. Horrez gain ikusi genuen ere Lanbideren enpleguari buruzko datuetan 2021ean 11% jaitsi zela langabezia Gipuzkoan eta krisialdian galdutako enplegua berreskuratu egin zela. Beraz, datu onak dira ikuspegi ekonomikotik eta baita langabeziaren ikuspegitik ere. 2022ra begira, beraz, gure aurreikuspenak onak dira, eta ikusita ere Eusko Jaurlaritzak egin dituen aurreikuspenak B P G-ari dagokionez 6,7ko hazkundearekin, guk ere aurreikuspen onak ditugu Gipuzkoako Foru Aldundi bezala. Edozein kasutan eta etxeko markari jarraituz, alegia etxe honetan dakizuen bezala datu onak beti azpimarratzea gustatzen zaigu, baina aldi berean ere esaten dugu tentuz aritu behar dugula. Eta hori ere etxeko marka da. Izan ere, momentu hau ziurgabetasunez beteta dago, pandemiaren ondorioz, baina badaude bestelako elementu batzuk ere egoera ezegonkorra eta aldakorra dela, esateko. Besteak beste, nazioarteko egoera momentu honetan ere, badaude nazioartean badaude elementu batzuk aintzat hartu behar direnak, besteak beste energiaren prezioa, osagarrien hornidura falta eta tentsio geopolitikoak. Beraz, tentuz jarraitu behar dugu datozen hilabeteetan, ze hauek danak ekonomian eragina izan dezake. Eta beraz, jarduera ekonomikotik oso gertu egoteko momentua da hau ere. Gure aldetik, argi daukagu ekonomiaren hazkundea, Bueno, gure ongizatearen hazkundea ere badela eta beraz jarraipen estua egiten jarraituko dugu eta gainera laguntzen noski orain arte egin dan bezala eta etorkizunari begira ere, bueno, askotan aipatu izan dugun bezala eta hau ere etxeko marka izan daiteke, etorkizunari begira prestatu egin behar dugu eta Etorkizuna egitasmoa hain zuzen ere hortik dator. Etorkizunari begira egitasmo batzuk identifikatuta dauzkagu, abian jarri ditugu eta momentu honetan, legealdi honetan martxan jartzeko falta dira Mubil eta Adinberriren egoitza fisiko berriak, eta horiek izango dira, gure etorkizuneko ekonomiaren zutabe, Gipuzkoako Foru Aldundiaren, apustu sendoa etorkizunari begira, askotan aipatzen dugun bezala, ordurako prestatuta egon behar dugulako, prestatuta eta prest. Horiek beraz gaurkoan azpimarratu nahi nituen bi gai, nagusiak, zerikusia dutenak bata bestearekin, eta hirugarrena Gabonetako kanpainaren berri ere eman nahi nizueke. Izan ere badakizue kanpaina egin genuela Gabon hauetan, ekimen parte hartzaile bat burutu genuen hemen Gipuzkoako Foru Aldundiko, atarian, herritarrei eskatu genien beraien desio eta nahien berri emateko, pantaila erraldoi bat kokatu genuen abenduaren 21aren eta urtarrilaren 5aren artean, eta herritarrei eskatzen genien hemendik pasatzerakoan, beraien desio eta nahien berri emateko. Bueno, badirudi, bueno, ba, bada ariketa, emozional bat, ez? Eta jendeari gustatzen zaio gerturatzea, baina Gipuzkoako Foru Aldundiak ere desio eta nahi horiek zeintzuk ziren jakin nahi zuen. Eta 2638 gipuzkoarrek, hartu zuten parte ekimen honetan. Ekimen horri jarri genion izena izan zen Gipuzkoa argitu zure ahotsaz, eta bai esan jende askok parte hartu zuela, adin eta sexu desberdinetakoak, jatorri desberdinetakoak ere, eta aipatu zituzten gai nagusiak kezka edo nahi nagusiak izan ziren. Osasuna, pandemiaren amaiera, gizartearen hobekuntza, familia, maitasuna, planetaren zaintza eta lan duin bat izatea. Horiek izan dira gipuzkoarren nahi, nagusiak, eta horrek ere, badu zer esan importante bat Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat, alegia, pandemiaren bukaera nahi dute, baina baloreak ere azpimarratzen dituzte, besteak beste familia, maitasuna, planetaren zaintza, eta abar, beraz, dira, positiboak dira danak. Azpimarratu nahi nuke ere, hizkuntzari dagokienez oreka bat mantendu zan, 46% euskeraz egin zuen eta 54% gaztelaniaz. Osasuna, COVID-19 eta musukoa izan dira besteak beste hitzik errepikatuenak. Besteak beste ez, hiru hitz nagusiak horiexek izan dira. Osasuna, COVID-19 eta musukoa. Gipuzkoako Foru Aldundiak partaidetzari dagokionez entzute aktiboaren estrategiaren baitan, hor kokatzen dugu ekimen hau, barkatu zarata, hemen ikusten den jendea bueltaka eta zarata dator hain justu kontseilu ondoko aretotik. Orduan, hori gelditzea baldin bada, danoi mesede egingo digu. Entzute aktiboa aipatzen nizuen zela gure partaidetza prozesuetako, ardatz nagusietakoa, alegia herritarrekin egon, haien, desio eta nahiak ezagutu, eta hau, horietako ekimen, bat da. Gabonen bueltan, hemen, azkeneko urtetan ohikoak izan dira, arbolekin, irudikatzea, gipuzkoar bakoitza bere ekarpena egitea, eta oraingoan egin nahi izan duguna da, horri, irudi bat jarri eta gainontzekoek ere nahi edo desio horiek ezagutzea, eta hori izan da bide berri bat konfiantza sortzeko ere, herritarren gan, eta elkarren arteko kontaktua estutzeko. Horiek gaurkoan azpimarratu, nahi nituzkenak. Laburpen bat egingo dut, gazteleraz. Hemos abordado tres asuntos en el Consejo de Gobierno de hoy, principalmente, y las dos primeras tienen que ver, los dos primeros asuntos están relacionados entre sí, el tercero, sería diferente. Voy a introducir los temas de hoy, que son importantes. El primero de los temas tiene que ver con las ventas de las empresas en Guipúzcoa, desde enero hasta noviembre de 2021. El segundo punto sería una lectura económica que hace la Diputación Foral de Guipúzcoa, según los datos que arrojan estos datos. Y en tercer lugar sería la campaña de Navidad que hemos realizado aquí en la Diputación Foral de Guipúzcoa, queriendo conocer deseos de la ciudadanía durante esta época navideña de cara al 2022. Bien, en relación a las ventas de las empresas, sí quiero arrojar un dato que considero que es importante antes de ir al detalle. Puesto que en el noviembre del 2021 el incremento de las ventas ha sido del 15,6% con respecto al 2020. Es un dato ciertamente relevante, pero más relevante es la comparativa que realizamos con el año 2019, que es un año sin pandemia. En noviembre del 2019, comparando el año 2021 con el 2019, mes de noviembre, el incremento de ventas es del 9,9%. Los datos acumulados arrojan los siguientes datos. El incremento desde enero del 2021 a noviembre de 2021, con respecto al 2020 es de 18,2%. Pero el dato más relevante es el dato acumulado de ventas desde enero de 2021 a noviembre de 2021, comparando con el año 2019, que es un año sin pandemia. Y en ese caso el incremento es del 3%. Por tanto, las ventas en Guipúzcoa no solamente mejoran los datos de 2020, sino que mejoran los datos del 2019, que fue un año de récord. Por tanto, es una muy buena noticia. Ya después de esto paso a detallar los datos ya con mucho más detalle. Decir que estos datos los suele recoger todos los meses el Departamento de Hacienda y Finanzas en la Diputación Foral de Guipúzcoa. Recoge los datos de las ventas de las empresas de Guipúzcoa, por tanto, es una fotografía muy fiel de la situación económica que vive Guipúzcoa y de su salud económica, por supuesto. Las empresas de Guipúzcoa, como les decía, han vendido un 18,2% más hasta noviembre. Hay que tener en cuenta que en el año 2020 los meses más terribles fueron los de marzo, abril y mayo por efecto de la pandemia, que tras ellos noviembre y diciembre fueron meses ya mejores, fueron los mejores meses del año 2021, y de mantenerse la tendencia en diciembre de 2021, habremos cerrado un 2021 muy bueno. Es decir, estamos mejorando los datos de 2020, francamente, con una comparativa con el año 2020, muy halagüeña. Pero no solamente eso, parece que el territorio, en caso de que la evolución de los datos siga siendo buena en el mes de diciembre, y todo parece indicar que así lo va a ser, que habremos perdido, que habremos recuperado, perdón, todo lo perdido en el año 2020, en el año de pandemia, que fue una caída en ventas del 10,1%. Por tanto, si la evolución sigue siendo como la de hasta ahora, parece que este año 2021 vamos a recuperar todo lo perdido en el año 2020, año del inicio de la pandemia. Decir, y esto es lo más importante de todo, que no solamente mejoran los datos del año 2020, sino también los del año 2019, y ese es el dato más relevante de todos. Si seguimos el dato del acumulado en el año 2019, es decir, los 11 primeros meses de 2021, si los comparamos con los 11 primeros meses de 2019, las ventas aumentan en un 3%. Ese es el dato acumulado. Y en noviembre de 2021, si lo comparamos con el noviembre de 2019, las ventas han aumentado en un 9,9%. Por tanto, son muy buenas noticias. Eso en relación a las ventas, insisto, la buena noticia es evidentemente el aumento con respecto al 2020, pero por supuesto la mejor de todas es la comparativa con el año 2019, con un aumento en el acumulado desde enero a noviembre de un 3%. Y si miramos al mercado laboral, en noviembre de 2021 aumentó un 1,3% y el acumulado anual creció un 1,1%. Los salarios en noviembre han aumentado un 0,7% y en el acumulado del año la subida es del 4,9%. Si comparamos con los datos del año 2019, estos 11 primeros meses con respecto al 2019, el empleo ha bajado un 1,7% y los salarios crecieron un 0,8%. Son datos francamente buenos, insisto, no solamente la comparativa con el año 2020, sino sobre todo la comparativa con el año 2019, un año, insisto, de récord, y por tanto es obligado hacer una lectura económica de estos datos. Al ser un mes de noviembre 2021 muy bueno y el acumulado que llega incluso a mejorar lo registrado en un año tan positivo como el 2019, evidentemente la lectura económica que hacemos es que la salud económica, la salud de las empresas en Guipúzcoa es buena y que se está recuperando muy bien de esta pandemia que todavía no nos ha dejado. También son buenos los datos con respecto al empleo, y aquí recordar los últimos datos de Lanbide que se han publicado la semana pasada, que en el año 2021 el paro bajó un 11% en Guipúzcoa y que se ha recuperado el empleo perdido durante la crisis. De cara a 2022, por tanto, nuestras previsiones siguen siendo buenas y el objetivo es seguir con el crecimiento de los últimos meses. En cualquier caso, y como decía anteriormente también en euskera, es marca de la casa no solamente subrayar los datos positivos, sino también, como siempre, decir que hay que trabajar con mucha cautela, porque las crisis siempre vienen, es algo cíclico y nunca sabemos de qué manera van a venir. Y la última vino en forma de virus y nadie preveía algo así. Por tanto, hay que seguir funcionando con mucha cautela y, sobre todo, no nos podemos relajar por estos datos que son francamente buenos. Hay elementos de incertidumbre, la pandemia no ha acabado, pero también hay otros elementos de incertidumbre en el ámbito internacional, como pueden ser el precio de la energía, la crisis del suministro en los accesorios y también las tensiones geopolíticas que hay a nivel mundial. La Diputación Foral de Guipúzcoa, como siempre ha dicho, la economía va muy ligada al bienestar, siempre que la economía funcione bien, el bienestar también, seguirá por la misma línea y es lo que nosotros precisamente queremos garantizar, una economía fuerte que ayude a la cohesión social del territorio de Guipúzcoa. Por tanto, nosotros vamos a seguir colaborando y ayudando para construir la economía del futuro aquí en Guipúzcoa. En ese sentido, todas las iniciativas que tenemos puestas en marcha y también la ilusión con la que hemos puesto en marcha los proyectos estratégicos dentro de Etorkizuna Eraikiz, que son efectivamente, los pilares en los que vamos a construir la economía del futuro y es la aportación que quiere hacer la Diputación Foral de Guipúzcoa en este sentido. Y en tercer lugar, un tema que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con la campaña que hemos realizado en diciembre en época navideña aquí en la Diputación Foral de Guipúzcoa, en el exterior, con una campaña en la que invitábamos a la ciudadanía a indicarnos cuáles eran sus deseos de cara al año nuevo. Y esos deseos también, evidentemente, los tenemos en cuenta, puesto que también indican cuál es la salud emocional y cuáles son los deseos de cara al futuro que tiene la ciudadanía. Es una manera más de conectar también con la ciudadanía guipuzcoana y de saber cuáles son esos deseos. Han participado 2.638 personas y mayormente han indicado que sus mejores o mayores deseos de cara a este año 2022 son la salud, el fin de la pandemia, la mejora de la sociedad, la familia, el amor, el cuidado del planeta y el tener un trabajo digno. Creo que no es sorprendente para nadie, efectivamente, porque todos y todas también somos ciudadanas y también tenemos sentimientos y podemos compartir muchos de estos deseos. En cualquier caso, son todos deseos positivos y en ese sentido, lo queremos subrayar. Y decir también que se ha mantenido un equilibrio en cuanto al uso del idioma, puesto que el 46% se ha realizado en euskera y el resto en castellano. Estos serían los temas que hemos abordado en el día de hoy. Si tuvieran alguna pregunta que formular, galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Honekin bukatu baldin bada, nik Adinekoen egoitzak. 115, atzoko datua, ez da, positibo berri, eta, batez ere, zer nolako balorazioa egiten duzun. Nik bai esan nahi nuke, aurreratu nahi nuke, adineko egoitzetan virusak duen bilakaera izaten dela gizartean egoten den bilakaeraren ondorengoa, alegia gizartean gertatzen da lehenengo eta gero adinekoen egoitzetara pasatzen da, eta hor adibide bezala esan, abenduaren 21 bueltan, 21 egoiliar geneuzkala covidarekin kutsatuta, buruz hain ez datua esaten, baina hogei batzean, hogei, hogeita hamarren bueltan, eta gaur egun momentu honetan 317 positibo ditugula. 317 erabiltzaile positibo Gipuzkoako adinekoen egoitzetan, beraz ikusi duzute abenduaren 21etik gaur arte zer nolako bilakaera izan duen sekulakoa. Sekulako bilakaera izan du. Beraz, datuei erreparatuz, bai, adinekoen egoitzetan momentu honetan 317 positibo ditugu, 317 egoiliar, hildakoak seigarren olatu honetan 8 izan dira, Guztira orain arte 348 lagun hil dira egoitzetan. 137 lagun sendatu dira seigarren olatu honetan, Gipuzkoako egoitzetan, eta 41 egoitzetan daude kasu aktiboak. Eta langileei dagokienez, 289 positibo ditugu momentu honetan, eta 50 egoitzetan daude kasu aktiboak. Bai esan, ikusita, datu oso hotzak dira eta ez zait gehiegi gustatzen, baina 8 hildako egon dira, positiboak 317 dira, horrek esan nahi du txertoen eragina, sekulakoa izan dela egoitzetan, alegia sekulako mesedea eta ekarpena egin diela, egoitzei. COVID-19ak oraindik ere, hildakoak, sortzen ditu, horren, adibide dira gaur emandako datuak, baina ikusita zenbat sendatzen diran eta ikusita egoera zein da, zenbat positibo dauden, esan dezakegu hiru txertoek eta protokoloek ere sekulako ekarpena egin dietela, gure adinekoei eta gure zerbitzuei. Hori bai azpimarratu nahi nuke. Egoera momentu honetan lasaia da, ikusten delako virulentzia txikiagoa duela eta nolabait esatearren lehengo beldur haiek. Nik ez nuke esango egoera lasaia denik, ze tentsio handiekin bizi da egoera hau, egoitzetan. Pentsa ezazu ez diala bakarrik egoiliarrak, langileak ere badira, horiek ere ordezkatu egin behar dira, eta protokoloak oraindikan ere zorrotzak izaten jarraitzen dute, kutsadura ekiditeko eta nahiz eta kutsatu, ahalik eta ondoen emateko. Egia da sintoma gutxikin pasatzen dituztela asko eta askok, baina oraindikan ere heriotzak sortzen ditu, heriotzak eragiten ditu COVID-19, beraz, ez dauka zerikusirik pandemiaren hasierarekin, ez dauka zerikusirik, baina tentsioa mantentzen da. Oraindik, adineko, pertsona dialako eta behar bezala zaintzea merezi dutelako eta gainera horrela egin nahi dute bertako langileek, beraz tentsioa badago, baina ez dauka zerikusirik pandemiaren hasierarekin, eta hori da txertoari esker eta protokoloei esker. Eta langileak oso inplikatuta daudelako, Gipuzkoako Foru Aldunditik hasita, eta hori ere askotan azpimarratu dut, eta insistitu egin nahi dut, ze jende askok hartzen du parte, gauzak horrela, izaten jarraitu dezan. Gipuzkoako, Foru Aldundian, departamentuan, gizarte politikako departamentuan sekulako lana egin da, egin da sekulako lana egoitzetan, zuzendaritza langileek, jende asko eta askok lan asko, egin du, egiten jarraitzen du, eta beren onena ematen jarraitzen dute denbora luzez. Eta hori ere eskertu beharrekoa da. Gustatuko litzaidake, podría decirnos en castellano, por favor, la situación, en números, en cifras, parece enorme, pero bueno, también hay motivos para pensar que no es con la gravedad con la que se afrontaba al principio de la pandemia. En relación a la situación actual con respecto al COVID en Guipúzcoa, en los centros de personas mayores, tenemos a 300 personas con diagnóstico positivo, 317 personas. En esta sexta ola ha habido 8 personas fallecidas, 348 personas fallecidas desde el inicio de la pandemia. Se han recuperado 137 personas y tenemos 41 residencias con casos activos. Hay tensión, evidentemente, hay tensión porque queremos todos cuidar a las personas mayores de la mejor manera posible, cuidar su salud y cuidar su vida, pero evidentemente la situación es mucho mejor que al inicio de la pandemia, no tiene nada que ver, ¿eh? Hay tensión, pero ahora hay conocimiento o mayor conocimiento de lo que es la enfermedad, hay mayor conocimiento de cómo hacerle frente y sobre todo hay vacunas y hay protocolos. Es muy importante la aportación que han realizado las vacunas a la enfermedad en los centros de personas mayores, que son las personas más vulnerables frente a la enfermedad, ha sido enorme. Y eso se vive en las residencias y eso se ve, pero todavía hay tensión, claro, porque también ha habido un pasado y no quieren que se vuelva a repetir. Por tanto, se vive con tensión, pero con otro ánimo también. Y el personal, en las residencias de personas mayores tenemos a 299 personas con diagnóstico positivo en este momento en 50 residencias de Guipúzcoa, que evidentemente también es un factor a tener en cuenta. Pero es un reflejo de la sociedad. Muchas veces hemos insistido, lo que pasa en la calle acaba trasladándose a las residencias con un poquito de tiempo, pero la evolución que ha habido en las residencias de los datos de o casos positivos de personas mayores desde el 21 de diciembre hasta el día de hoy es enorme. Entonces, si hablo de memoria, había unas 20-30 personas con diagnóstico positivo y a día de hoy tenemos a 317 personas con diagnóstico positivo. Por lo tanto, el aumento ha sido exponencial, Pero la situación es tensa, pero mucho más tranquila que al inicio de la pandemia. Eso es. 41 centros residenciales, en este caso Personas residentes y en cuanto al personal en 50 residencias de Gipuzkoa. Beste galderaren bat? Ez dago? Bueno, beraz honekin eskertzea besterik ez zait gelditzen eta egun ona izan dezazuela.